euskara sustatzeko errezeta bat egingo du, eta gurekin daude. Berasategi, Arguiñano, eta Subijana. Hasteko, ikasteko gogoa botako dugu. Gero, esaera zar pixka bat. Eta gero, bertsoak Eta bertsoa fariak ezaztu. Eta bukatzeko sagardoa. Zarain enplatatu egingo dugu. Eta hau izan da gure errezeta. Eta orain, Arguiñanoren txiste bat kontatuko dugu. Zer egiten dute? Bi euskaldunek odei batean. Txubaskero. Zer goxoa?